hasi gara konferentzia horretzorekin. Talenek eta ben, nire maikideak orkestu nahiko dituzke, ez bakarrik orkestu, ezkerrak eman noski gaur ben gurekin egotea gaitik. Piskat igual ez kumatik azita, mutik azi behar, Josu Landaluze, zuzen ere sopelako zigotzia eta kasu honetan Uribe Kostako Mankomunitatearen ordezkaria. Nire alboan Jon Lazkano, Leioako zinegotzia. Hemen ere esker aldean zaioa batxoa de alda, zuzen ere erandioko zinegotzia ere, eta gurekin zagona. Gero, piskatu urrunago, dekogu Filipa Nikol, bar antropologa eta ostelearra zuzen ere, eta azkenean, baita gurekin, Arantza Mendiaraz, hain zuzen ere, itzultze zerbitzuak ingo dituna, baina baita ere, noski, konexiones inprobatzeko bidea, baita esateko. Proiektu berri bat orkestera gatoz, eta proiektu berritzaile bat orkestera gatoz. Eta nik, azpaipatu edo azpimarratu nahiko nuke lehenengo gauza atzera izango litzateke elkarlana. Ez da, lehenengo aldia, nolabait, lehenengo ekimena, hemen gauden entitate edo udal herrien artean garatutako proiektu euskararen alde batez. Eta hori azpimarratu nahiko nuke, nik uste dut importantea dela, azken batean udal herriak, udalak elkarlanen aritzea, hainbat esparruetan importantean baldin bada euskararen esparruan ere. Eta bide horretatik badaukagu lana eginda eta jarraituko dugu lan egiten. Beraz, lehenengo kontzeptua elkarlana. Eta hemen gauden interde guztiak euskararen aldeko konpromisoa garbi dekogu eta jarraituko dugu konpromiso horren alde lan egiten. Bestaldetik, horretu berri eta berritzailea dela aipatu dut. Berritzailea bai edukinaren aldetik, orain azalduko den bezala bai teknologia berriekin lotutako proiektua eta gainera ezaugarri berezia dituen proiektua. Eta berritzailea ere nik esango nuke nolabait proiektua zehazteko erabilitako bideari dagokionez ere. Lehenengo azaldu beharko genuke azken batean bilatzen duguna zera da. Euskararen erabilpenaren alde lan egiteko momentuan hori eta garbi dekogu gazteak direla edo gazteria dela esparru estrategikoa dudarik gabe. Gazteen eskutan dagola azken batean dagolako euskararen etorkizuna edo zein hizkuntzaren etorkizuna. Eta gazteak egiten dugu momentuan eta proiektu hori dagokionez zehaztu dugu tarte berezi bat. Hamasei hogeita bost urte horretan dauden gazteen tarte hori estrategikoak ikusten ditugulako, batez be, ba, bizitzaren momentu berezi batetan daudelako, gizarteratzeko momentuan eta bar, eta beraz, esparru estrategikoa gazteen artean ere dudarik gabe. Hori dela eta, Euskara Zerbitzu ezberdinen artean egindako gogoeta dela eta nahi genuen hor azentua jarri eta lan egin ikusten genulako, behar genitula formula berriak gazteen gan eragina edukitzeko Euskararen erabilpenaren gai honetan, ezta. Eta hori dela eta azken batean proiektu hau jaio egin da. Eta jaio egin da nolabait Conexiones Improbablesekin lan egin, elkar lanean. Conexiones Improbables da azken batean Bilboko udalaren lanekintzaren entitatearen barruan antolatutako entitate bat, enpresa bat. Ekimen, ikerketa ekimen komunitatea da, disiplina eta jatorri ezberdinetako pertsonak, taldeak eta komunitateak elkarrekin eraginez gizartearen eraldaketa bilatzeko taldea edo enpresa. Hain zuzen ere, Conexionesek kontaktuan jartzen ditu aldaketaren bat izan nahi duen talde edo enpresak aldaketa horretan lagundu aldieten agenteekin. Eta Conexiones Improbables enpresa honek urtean behin 10 talde enpresa edo erakundea hartzen ditu, selekzionatzen ditu, eta ideia lehiak eta baten bitartez horretan lagundu aldieten artista, soziologo beste enpresa edo profesionalekin jartzen ditu harremanetan. 2011 urtean, hainbat proiektu selekzionatuak izan ziren eta proiektu horien artean gure proiektua, Ipar Uribe izenarekin aurkeztutako proiektua. Zer nahi dugu proiektu honen bitartez landu edo zein den helburua, azken batean gazteen artean euskara erabiltzea, euskararen erabilpena bultzatzea, sustatzea. Eta horretarako, lehen esan duan moduan egokia ikusten genuen nolabait bide berriak, originalak, berritzaileak bilatzea eta martxan jartzea. Eta bide berri horietan hitz egiten dugunean, hor daude teknologi berriak, eta hor daude batez behere gazteei interesatzen zaien temekin edo gaiekin loturik dauden proiektuak edo dauden ideiak.
eta hortan horretan oinarrituta dago proiektu hau. Zehaztasun batzuk eskainiko dizkizuet proiektu honi buruz, lehen aipatu da moduan mundu mailan deitutako ideien lehiak eta bat antolatzen zen, konexiones improbables zen atletik, eta 27 proposamen heldu ziren, lehenengo garbiketa bat egin ondoren 7 geratu ziren, eta horien artean gure teknikariek Filipa Nicole izeneko neska batek aurkeztutakoa aukeratu zuten gurekin dagoen pertsona hitzu zen. Proposamen hau berritzailea ikusten zutelako eta guztiz egokia duerik gabe. Filipa Nicole sortzez australiarra da, antropologia ikasi zuen Sydneyen eta desertuko aborigenekin lan egin zuen urrutiko komunitatean bizi ziren pertsonen kultura eta hizkuntza gordetzeko ahaleginetan. Hau da, ingelesean oinarritutako eskola sistemak eta etxebizitza osasun ekonomia zentralistaren aurrean beraien kultura gordetzen duten komunitateak laguntzen aritu da eta aritzen da. Filipak bideojoko bat egingo du guretzat, hortan dantza fiska proiektua, bideojoko horretan gazteak rol joko batean sartu behar dira, musika talde bateko parteria dira eta komunitate bat sortu behar dute, musika hitzak eta harremanak sortu beharko dituztelarik. Filipa hizkuntzen erabilerako motivazioaren importantzia handia emango dio musikari eta hori da ere proiektu honen beste ezaugarri bat. Berak azalduko duni baino eto proiektuaren ezaugarriak eta beraz, berari emango diogu hitza geroago. Bueno, gazteleraz, pixka eta bat labur egiten dudan.